Honik kasoin, honik kasoin, bale? Nondik etorri zaten, nondik zurin, Bai. Hori da. Armaxotik. Imaz, hau fuera. Hau fuera. Hemen zeuzkiat, digo jo. Ez hau ez eskaleta behar diat. Venga. Ta. Bai. Pronterra puntuan. Oso ondo. Hau nola zan? Hemen da hemen. Zue parre egin behar danen, egin behar danen, jode, bestela gaizki. Kontu serio danen serio, eta, bueno, alde zuen egin. Alde zuen ondona pasau. Vale, venga. Venga, ondo egin behar diabau, Da, etxoin, nik uste gero... Ez, tabatzen maizu goren dio. Bakarrik, gero kablea. Beak esantzia. Beak esantzia. Aramaxokoa zein da, Loit... Bertzen bat aitu zaiten, bai. Haze bola daukagun hemen. Ja, gutxi falta da bandiken azteko. Bai. Bat. Bueno, plas. Arratsaldeon, bizizaleo, gaur gainera goiz atoz, Bai, 7 eta 4 den oraindik ez, gero 8etan saskibaloia dago eta. Hau gainera nahiko sarri gertatuko da, beraz, egon adi, azti, orduari so batez ere. Han bakuxo, Bale. Tira, zuek ez dakit, baina guk argi daukagu. Eta lehendakariari aholkutxo bat ematera ausartu nahi genuke. Gaur gainera ona, ETB-ra etortzekoa da galderei erantzutera, 9:00 edo izango da, ETB 2. Ia ba. Orain 10 egun Bergaran kilometroaken goiburua zein izan zen? Ia itxaron? Bai, argi daukagu. Ondo. Ibarretxek, herri konsulta zertarako den argitzeko eman zuen prentxaurrean, zer esan zuen? Ia gora dezagun? Atea irekitzeko izangoa. Hori da. Atea irekitzeko izangoa. Ederki. Eta igande honetan Bianan Nafarroa oinezen leloa zein da? Ia itxaron? Bai. Giltza daukagu, hori hautatu dute. Beraz, lehendakari jauna. Bale, perfecto. Giltza trabatu egiten zait. Bonbila ez dut ondo ateatzen. Bai. Audio froga egiteko da.